Balorazio oso positiboa. Jende asko ibili da, lehenengo 3 egunetan bereziki, eta gainera jendea gogotsu. Gogotsu erosten, aurkezpenetara eta ekitaldietara hurbiltzen, eta nik uste dut oso azoka osoa, betea, kompletoa izan dela, eta pozik, gu oso pozik. Gure lehen aldia da azokan, lehenengo diskoa 2019an atera genuen, baina ez gara azokan egon orain arte. Eta oso balorazio positiboa egiten dugu, jende desente gerturatu da, harremanak sortu ditu, eta orokorrean gustora. Atzo kontzertua izan genuen ere, eta kontzertua oso ongi joan zen, motza, pixka bat, baina oso ongi, balorazio oso ona. Balorazio polit, ez? 3 egun oso potentiek lehenengo 3, eta gero bai zapatu domeka pizkatxoa bajatu dela, baina bueno, gube politio ibili gara, bai sigilu moduen gure produktuak erakusten eta salmentan be bai. Hartu emona be jendiegaz be bai, hori, ja COVID bueltatik be, nik uste dut be, ja normaltasun be topago gule, eta hori be eskertzen da gure aldetik be bai, eta bezerun aldetik be bai. Oso ondo egia esan, hemen taia gabe geratu gara, iaia disko gabe, así que espero genuena baina askoz ere hobeto. Ostiralean eman genuen kontzertua, 9:30 eta increíble ere bai, edertu, oso guapo. Holan gauza nabarmentzeko bezala, saldu ditugula ez dagon titulo bat, holan nabarmendu denik izugarri ez, beste aldiren batean egonda. Baina izan da gehiago, saldu dira titulo pilo bat, ekarri genituen titulo ia guztietatik saldu dugu aleren bat, eta horrek esan nahi du, nahiko igualtxo joan dela eta aukera izan dutela, nobedadeak ez diren horiek ere, ez, ikusarazteko eta horiek ere mugitzeko, eta hori beti da pozgarria, ez garatzea zuzen nobedadean eta azkenekoetan, ez da, eta guztiei aukera hori ematea. Aurten oso ondo joan da, salmenta begira eta erosle begira, eta errango nuke, aurten fondo asko saldu dela, eta oso, denetarik saldu dela. Betxo gertu gara liburu barik, pilo bat, mitologia, baita gazta literatura, eduki berriak baita erosi dira, gai sozialak baita asko, eta oso pozik gaude, hain erosle berezia eta plurala, ez? Denetarik etorri da, oso pozik. Azoka politi izan da, jendea ibili da eta hori pozgarria da beti. Eta gure kasuan importantena da hemen presentzia bat ematea talde txikia jartzitu gure estandean, ibilbide laburra dutenak, hasi berri asko, lehenengo diskoa duten talde asko. Eta guretzako importantena da hemen egotea, salmenta kopuruak aparte, importantea direla ere, baina gehien bat gure estandean importantena da aukera ematea taldeei hemenean egon ahal izateko. Eta zentu hortan, pozik.